Artxogana historialaria daukagu gaur gure artean, hain zuzen be lekitxion albiste dogulako edo albiste izan dogulago eta honetan egunetan bebai, Aitzitia Makurra izeneko atxa. Ez dakiz zer dauen, ze histori dauen horren inguruan, kontu da ze oinartean tapauta egonda eta egunokaz agartu eginda, eta hori dala, eta, zer esana emon dago herrizen, ez da, Iñaki, egunon? Egunon, bai. Aitzitia Makurra, zuek betirik entzun izan duzu, atxo horren inguruko zeu zer, misteriora bat edo, ez dakipa, zer dauen? Bueno, Aitzitia Makurra edo Aitzitia Mokordo, edo Atxo Mokordo... Bere bai? Daneta agertzen da. Bueno, egizan, aipamen izarrenak Atxo Mokordo lez agertzen da. Hori, ja, 17. mendian, badira udaletxean da giri batzuk atxori aitzatzen da benak, eta dinu, bueno, aipamena da, bueno, orduan lekitxoko islako moli eitxeko eguan, eta, bueno, arazuak izaten zian portuan, errekiak gaur egunean karrezpezoruntzartzen da enbidia, islako moliarik ez eguan ez, itxe ban porturantz, eta portu guztia ondarrez bete den zen, eta, bueno, arazua zen, ondarrez bete eta, itxalupak itxasuntzeak ez eukien portuan sartzerik, eragozpena sortzua zen. Hori, orantzu ikusi izan dugun, dala urte batzuk, olatuak apurtu iban islako molia, eta urtietan egon konpondu barik, eta olako gauza konpontzen ez dianak, arazua konpondu barik hasi eitzen da, eta, ikusi izan zelan islako molien biharra zein zan, apurtuta guan ez ban beteten beren zeregina, eta errekiak hartu ban, beren berezko bidia, eta karrezpezoruntz desbidatu barik, itxe bana zan, porturan jo eta ondartzik ezatu zauna edo isuntzak ondartzea berez edo guk beti txikina ezagutu duguna hasi inzan, asko ganera hasi be eta arazuak izan zerian ariketa konpondu arte. Dokumento zaharretan agertzen da, lehen zelan errekiak eitxe ban, horixe, porturan zartu, Atxmo Kordo horretatik aziziala edo inai ebela horma bat, molla bat, islanuntz, esan egin, eta, gero izan, gaur egunien ezagutzen dugun islako mollia, eta aitzatzen da, obra horrek diazela, eta premia hori eguala, eta, berrekiak zebide hartze ban, eta horrexaino hartze bala, eta gero hortik eitxe bala itxasoruntz, hori da bat, da horrez da agertzen Aitzitia Mokordo modura, eta Aitzitia Makurra modura, espabe Atxo Mokordo modura. Da, berez da, ondartzik ginen ageri edo dagon atxe bakarra, edo, bentsat guko lan ezagutu dugu. Lehenago ez da ezer zengu zan, baina guk ezagutu dugu nahi zen zan, hor, olako piramide txiki baten antzeko atxe bat, segun eta zelako itxasu eguan, eta segun eta zelako denporetan, batzutan handia bagertzen zen, bestatutan txikina bagertzen zen, bakarra zanez ezaguna, eta gure ume denporetan, eta futbol partiduak eta eitzen zianian ondartzan, edo ibiltzen ginean futbolia meintzat, ni ez askori, baina beste batzuk bai, batzutan enbarazuen oten zena, beste batzutan alan edo lan zaiztu behar zena, baina beti horre hon izen dana, eta bakarra zanez, eta izen eukonez, ezaguna zena. Da, egunotan, agertu ina. Itxasuen kapritxua dira horrek, alakoxe itxasuak eta alakoxe ondoko itxasuak izango zirian, eta lehena holez, itxasuak ondarra, kendu daue atxori daun lekutik, eta agertzen gelditzu da. Agertzen gelditzu da, ez lehenago gelditza modura, bainot, olako piramidantzeko baten atx bat, ez puntia moztuta. Esaten da, baten batek, ondala urte batzuk, beren etxera eruteko edo, kanpora eruteko behintzat moztu ebala, ikzaitzek izadan moztu ebanik, horretarako moztu ebenik, baina kontua da, ez dala guk ezagutu gendun moduko atxak gaur egunean da ona. Eta egunotan, azalda da, horreitzik, itxasuak mobidu izen da belako. Baina ez da horren inguruan da histori bakarra edo, bada lehen da bat edo lehen antzeko bat, ondala berrota marri urte inguru edo ajubitak idatzeta itxibana, dare kontaren dau, beren lehen da horretan, horren historia edo. Kontua da,
Ajubitat dinunez, bueno, beixen zala, legitxon zala olako marineru ospetsu bat, eta iztripu bat izebala portuan, eta konorte bat izartu bela alako txalupetxe baten, deitzu eutziela mediku bateri, medikua junzala, baina medikuak aleginak einarren, esala bere onere torten. Eta han inguruan eguan gizon batek urte bala kanpora, eta topa bala beste dotore jantzitxako gizonezko bat, eta arek esan ez dutun, itxemuzu hori juga hartu, koipi, hori juga, gantza, eta beste zozer urtu, erein horreaz enplasto bat gizon horreri, eta gizon hori osatuko da. Egin eban arekin jotzun modura, eta osatu izan. Eta kanpor urtean eizeban gizon honek, enplasto hori egin ebanak, eta barriro topa eizeban hori ez eutzen personaje hori, eta horrek esan ez eutzen bera esala edozein, bere erizotzi esala, eta horreaz, botika horreaz, edo enplasto horreaz, ez hori bakarrik ezpadabe beste hainbat geixo osatuko bazala. Fama hau ine izan gizon hau beren enplasto honegaz, baina esan ez eutzen, enplasto hori zelan eitzen dan, edo zelan enbiban horrek, bera luzaruan biziko zala, baina kontuan hartzeko 80 urte betete bazanian, beren etxeko teilatuan horma bedarra azten ikusten ebanian, erezotzak ordua helduko jakola. Eta 80 urte bete bazanian, marinela horik, jone izan barriro baren etxeko teilatu edo, ganbarera behiratzen egia teilatuan horma bedar hori azitxeguan, eta ikusi banian azitxeguala, esan ez dutun Andriari, behin ordu heldu zala, eta horretara june izan ondartxikira eta antopeiz eban aurretik urtiak lehenago, enplasto hori ezelan eitzen dan eta beste egiteko esan eutzan pertsona hori. Eta orduan bai agertu izakon berezko etxuran, hau da erizotzaren etxuran, lepuan ikutu izeban, eta ordutik eidator, edo marinel A eida, arri bihurtuta, itxitxamakurra, edo atximokordo, edo itxitxamokordo. Zlau historize, atzetik, ez da? Nik esan duzunean aitxitxe mokordo esan duzunean, zikera, pentsedot, neuke mokordo, igual bat amatek esango zelo, ez da, mokordo hori, eta, hortik etorreko zala izena, betxuzi zela. Etxuria baukon, esaso baten mokordo batena, nik da itxorti datorren, ala ez datorren. Geuzia da, aitxitxaren aitxamena ez dala zarren. Hau da, dokumentu zarretan, baina ondala 200-300 urteko agerizetan modura agertzen da. Eta ez bakarrik paperetan, bai sasoaretako mapa batzuetan be agertzen da hori, eta mokordolez agertzen da. Orduan, berezko izena hori izelik, akaso, ez dakit. Mokordo? Bai. Eta hori aitxitxe gero mini? Bai, akaso, bai. Akaso, moten dago, ez dakit. Bentsat horre dira guk topatu. Errizen zer esaten da, edo zer da? Bizitara esaten da. Aitxitxamakurra eta atxitxamokordo. Badakizia herritarrak historia purbet horrena? Errezan batutako histori bat. Hori, hori. Honek ajubitak dino, berak maino zarrari entzundako histori bat, ala. Ez dakitzen egizengo da, ez dagoat eta orduen hori enplastu esan utzona zelan egiten dan, hori berori de atxian bihurtu zana edo gizona 80 urte inebazena? 80 urte bete bazan gizona da atx bihurtu zana, erizotziak bihurtu bat, gara, arek ez eutzen luzeruan biziko zara, baina 80 urte betetun duzu zanean, zure teilatuan agertuko da horma bedarra hori, eta hori zengo da seinalia, ja zure erizotziaren seinalia. Ikusi banian gizon horrek, zelan hasi zan horma bedarra beren teilatuan, ondarrera juntzan, eta ondartzan topa eban, aurretik, enplastua zelan egin izan eutzan personaje hori, baina agertu zakon ez, ja pertsona modura, ez erizotza modura, arek lepuan ikutuan, eta lepuan ikututa batera, arri bihurtu zan, bihurtu zan. Hori da lehendia dinona, ez da? Bai. Ederto, zela historize. Iñaki Goiogana, eskerrik asko, eta ondo bili, agur. Eskerrik asko, bai.